Atxaldeon, 6ak badia eta ekaineko ezoiko deialdean egin daun osoko bilkurai emango jau hasiera. Betiko mogun lehenengo puntutzat aurreko aktaren aurreko osoko bilkuran akta onartzea izango genuke, aktakin zerbait aipatzeko, ez, onartutzat emango dugu. Bigarren puntuare osoko bilkura guztietan ekartzen den puntua da, dekretuen berri ematea, 1230 zenbakidun dekretutik, 1288 zenbakidun dekreturako zerrenda pasatzaizue, galderariko zalantzaren bat hauen inguruan, aurre egingo dugu. Hirugarren puntua, erabakitzeko lehenengo gaia izango litzateke, kasu hontan, Hernaniko Galarretako bide sistema orokorra eraikitzeko bigarren fasearen obra kontratazio prozedura tokiko gobernu batzarrari esku ordetzea jartzen du gaizerrendan, baina gaur batzorde informatzailean diktamena aldatu eginda. Ingo duna da, pixkat esplikatu gaia zein dan. Galarretako sistema orokorraren bigarren fasearen obra prozesua edo esleitzeko prozesua abian jarri genuen. Gogoratuko zate, orain dela aste batzuk plenore batian ekarri genula, prozesu hori bertan bera gelditzea plegutan akats bat egontzalako, akats horiek zuzendu zian, eta prozesuari lehiaketari berriz hasieratik eman genion, prozedura edo berriz hasieratik hasi genuen. Kontua da, prozedura hori amaitzar dagola, 3 enpresek aurkeztu dituzte beraien eskaintzak, bai tekniko eta ekonomikoak, ebazpen proposamena kontratazio mailak egin du, UT Galarreta enpresaren aldekoa, bai eskaintza tekniko eta ekonomiko onenak edo puntuazio gehienak lortu dituztenak beraiek izan dialako hontan. Kontua da, kontratu honek, 4 milioi inguruko kontratu honek, udalaren aurrekontu errekurtsoen 10% gainditzen dunez, esleipena egitearen eskumena osoko bilkurarena da. Honek esan nahi du, hilabete honetan ezoiko deialdiz egiten eiganez gaur osoko bilkura, eta kontratazio mailak ja esleipen proposamena egin du. Hainbat egunetako epea mantzaile enpresari dokumentazio batzuk entregatzeko, eskumena osoko bilkuraren gain uzten balin badegu, uztaila bukaera arte ezin degula esleipena egin, ofizialki, orduan hor aste desente galdu egiten ditugula obra hasteko. Orduan, erabaki honetan proposatzen duguna, naiz eta berez osoko bilkuraren eskumena izan kantitate ekonomikoagatik, alkate dekretu bidez egin ahal izatea esleipen hau, eta horrekin egingo genukena obra hasiera azeleratu. Garrantzitsua da, aurretik ere azaldu duen bezala ez, honek azkenean bide sistema orokorreko obra honek besteak beste bidegorri ere ekarriko du, Galarretatik ekogunera arte Hernaniko udalak gauzatuko dugun obra da, eta Errekaldetik ekogunera arte Gipuzkoako Foru Aldundiak. Orduan, denboran ere bateratxu jutea importantea da, obra bere osotasunean denbora beretsuan edo bukatu alizateko. Orduan da, tramite burokratiko horietan azkartasuna irabazteko erabaki bat. Ez dakit ondo azaltzea lortu deten, honen inguruan galderarik, zerbait aipatzeko, Ricardo. Batik bat aktan gelditze harren, idazkari galditu diot, hau legeak horrela ahalbideratzen du, berak uste dut baietz esan didala, hasi que... Idazkariak hartuko duitza. Legeak usten dio kontratazio organoari eskuordetzea egitea bai tokiko gobernu batzarrari, baita alkateari ere, besterik ez. Eskerrik asko, esan bezala, gero behin betiko ebazpena eta egiten denien ere horren berri emango deu, baina esan bezala, 3 enpresek aurkeztu dute proposamena eta kontratazio mailak esleipen proposamena UT Galarretaren aldekoa egiten du. Honekin bozkatu egingo dugu. Hernaniko Galarretako bide sistema orokorraren bigarren fasearen eskuordetza alkatearen eskuuztearen aldeko botuak, hau batez, onartzen da. Honekin laugarren puntura pasako ga, Hernaniko udalak Xangorin kooperatiba elkarte txikiarekin duen hitzarmena luzatzea da eta Asierrek azalduko dugu. Labur,
gogoratzen baduzu 2021 ja Xangorineko kooperatiba elkarte txikiarekin hitzarmena egin zen. Hitzarmen honen xedea zen Jose Mari Ozmendi beka hezkuntza proiektua sustatzeko diruz laguntzea, eta hori da, batzordetik pasa genuena, 25-ean, barkatu, eta hori onartzea, luzapen hori onartzea, aurkoan hemen plenotik pasa behar delako, bai? Hori. Eskerrik asko, Asier, honen inguruan zerbait aipatzeko? Ez, zuzenean bozketara pasako ga ordun. Hernaniko udalak Xangorin kooperatiba elkarte txikiarekin duen hitzarmena luzatzaren aldeko botuak? Hau batez, onartzen da. Honekin 5. puntura pasako gea, kasu hontan eraikinen Hernaniko zenbait udal eraikinen garbiketa zerbitzu kontratuaren luzapenari dagokiona da. Hau, zaintzen enpresarekin 2021an onartu genuen kontratu egitea, urtez urte luzatzen den kontratua da, kasu hontan azkeneko urteko luzapena egitea edo onartzea izango litzateke. Ekainean hartzen dugu erabakia, baina luzapena berez izango litzateke 2025ko urriaren batetik 2026ko irailaren 30-era. Bai, beste urtebeteko luzapena, hau izango litzateke azken luzapena kontratu honi dagokionez, eta datorren urtean beste erabaki batzuk ero hartu beharko liake. Txosten tekniko, juridiko eta ekonomikoak badaude honen inguruan, eta hori da proposatzen duguna, kontratazio edo kontratu honi dagokion azken prorroga hori gauzatzea edo onartzea. Honen inguruan zerbait aipatzeko, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, kaixo, arratsaldeon. Bueno, nuestro grupo siempre se ha opuesto a la externalización de servicios, como puede ser el que hoy viene a pleno, o incluso el servicio de atención domiciliaria, este segundo privatizado ya por la izquierda abertzale hace años. Podemos, Orain Hernani, siempre se ha opuesto y continuamos oponiéndonos. Estos servicios totalmente feminizados hay que protegerlos. Lo que nos choca es que teniendo un proyecto tan ambicioso y tan novedoso como puede ser Hernani Burujabe, se siga todavía externalizando servicios. ¿Y a quién? Al mafioso de Florentino Pérez, que Zaintzen es de Florentino Pérez. Este equipo de gobierno, mafioso de Florentino Pérez. Este equipo de gobierno parece que dice una cosa, pero actúa luego haciendo la contraria. Nuestro voto va a ser totalmente en contra. Eskerrik asko, Jaione. Galdera bat, Elkarrekin Podemosek zer egin du esaten duen horren alde? Ze pauso eman ditu? Bueno, como ya dijimos el año pasado, se podrían modificar los estatutos de Garbitania y meter el servicio, como hicimos con FCC. Ya sabemos que no es un servicio de los obligatorios, pero, por ejemplo, en las haurreskolas, en las escuelas, ese sí es obligatorio. Entonces, si cambiaríamos, como hicimos con FCC, los estatutos de Garbitania, podríamos tener una posibilidad de estudiarlo, sin más. Ez diazu galderari erantzun, zer egin ote dezuen, Garbitaniarena proposatu dezu. Lo propusimos ya el año pasado. Barkatu, ni daukate. Iaz, kontu hartzaileak azaldu zitzuen, udalak zuzenean kontratatzeko edo nolaite rekuperatzeko eduki dezaken arazo bera eduki dezakela juridikoki Garbitaniak ere. Enpresa publiko bat dalako eta lege berdinei erantzun behar dielako. Esaten nun, Elkarrekin Podemosek zer egin duen urte hontan guztian, masaia de beti oposizio hori adierazi. Gogoraraziko dizuetelako, bilera baterako deialdia egin nizuela, orain dela urte eta piko gai honen inguruan, erantzunik ez nula jaso bilera hori egiteko, hori onartu zenuten plenoan, ezin izan zenutela, hainbat arrazoiren medio, eta urte oso bat pasada. Urte oso bat pasada udal gobernua honen inguruan lanean aritu dana, eta, zuek proposamenekin ez zatela etorri. Garbitaniarena aipatzen dezue, baina berriz aipatuko dut, kontu hartzaileak, ze guk hori ere plantatu dugu, eta kontu hartzaileak, eta zuei aurretik izandako beste bilera batean adirazi genizuen arazo berdinak ditula Garbitaniak sektore publikoko enpresa bat izanik, edo Hernaniko udalak berriz bermunizipaletzeko zerbitzu hau. Txosten juridiko eta ekonomiko aldekorik
ez genukela izango. Eta gehiago esangoet. Aipatu nunean, aldeko txosten juridiko eta teknikorik gabe prest egongo zinatekete? Eta zuen erantzuna izan zen. Bueno, ez. Hortxe uztet. Honekin, bozkatzera pasako ga, bai. Hernaniko hainbat udal eraikinen garbiketa zerbitzu kontratuaren luzapena onartzearen aldeko botuak, EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udal taldeak, kontrako botuak, Elkarrekin Podemos udal taldea. Hontaz, beste urtebeteko luzapena egitea onartzen da. Honekin, 6. puntura pasako gea, 6. puntu hau aipatu gaizerrenan sartu badegu ere gaizerrendakin batera dokumentazioa etzala bidali, astelenean egin zelako plenontako deialdia eta gaur bertan diktaminatu dalako antolakuntza batzorde informatzailean. Bai, puntu hau da, Hernaniko udaleko aldi bateko bitarteko funtzionarioei edo lan kontratu dun langileei, aldi baterakoak dianak, probaldi bat ezartzea. Hau da, edozen karrerako funtzionarioak, hau da, ja plaza egonkortua duen funtzionarioi, legez probaldi bat jartzen zaio, hori legeak hala aipatzen du, baina behin-behinean edo interino datorren funtzionarioei edo lan kontratu duen langileek ez dute probaldirik. Bai, orduan, honek hainbatetan kezka sortzen du eta komitearekin eta ulantzen egonga hainbat hilabetetan zer, eta adostu dugu nolabait ere interino edo behin-behinean datozen langileoiek ere probaldi bat izatea. Eta hori, barne erreglamendu moduan onartzea eta hilabeteko probaldia jartzea langile hauei edo egora hontan dauden langilei. Bai, nolabait ere, karrerako funtzionariak duten bezala, aldi baterako datozen langile hauek ere izatea. Esan bezala, hilabeteko probaldia da proposatzen duguna, eta komitearekin adostutako neurri bat da. Bai, zait honen inguruan zerbait aipatzeko badaun, Euskal Sozialistak, Ricardo? Bai, bakarrikan adiraztea, komitea baita ere ados baldin badago, guere ados aldeko bozka emango degula. Eskerrik asko, Ricardo. Honekin orduan, bozkatza pasako ga. Hernaniko udaleko aldi baterako bitarteko funtzionarien izendapena edota aldi baterako lan kontratu duen langileen kontratuan probaldiaren araudia onartzaren aldeko botuak, aho batez onartzen da. Honekin mozioen tartera pasako gea, 2 mozio dauzkagu, gai berdinaren inguruan edo gutxi gora bera, Palestinan bizidan egoeran inguruko mozioa, batetik eta orden hontan landuko ditugu erregistro data errespetatuz, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztu izango litzake 7. puntuan bozkatuko duguna, eta gero jarrean pasako gineake EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeak aurkeztu dezuena lantzera. Bai, orduan, esan bezala lehenengo daukagu Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztu duena zuena daitza. Kaixo. La situación del pueblo palestino constituye una crisis humanitaria de máxima gravedad que interpela a la comunidad internacional. Durante décadas, el Estado de Israel ha incurrido en violaciones sistemáticas del derecho internacional, tal como han señalado organismos como la ONU y la Corte Internacional de Justicia. Estas acciones no solo suponen un incumplimiento de las normativas internacionales, sino también un atentado contra la dignidad humana y los derechos fundamentales de millones de personas. En los últimos meses, el conflicto ha destruido infraestructuras esenciales como hospitales, escuelas, sistemas básicos de abastecimiento. Hay más de 50.000 civiles asesinados, ataques al personal sanitario, periodistas, rescatistas. Junto con el prolongado bloqueo impuesto por Israel, ha sumido a la población en la hambruna y en una crisis humanitaria sin precedentes. Estas medidas, calificadas como castigo colectivo y denunciadas como posibles actos genocidas por expertos de la ONU, requieren una respuesta decidida y urgente. Particularmente preocupante es la situación de las mujeres y niñas palestinas, quienes enfrentan altos niveles de violencia de género. La Comisión Internacional Independiente sobre los Territorios Palestinos Ocupados ha documentado el uso de la violencia sexual como herramienta de opresión, subrayando la necesidad de incorporar un enfoque de género en las medidas dirigidas a paliar esta crisis y a garantizar una reconstrucción inclusiva y justa. Por todo esto, este ayuntamiento no puede ni debe permanecer impasible. Desde el ámbito local nos corresponde sumar nuestra voz a la de quienes exigen justicia, demandar medidas concretas y urgentes y articular desde nuestra posición todas aquellas acciones que puedan contribuir a aliviar el sufrimiento del pueblo palestino y a construir un futuro más justo y humano. Por todo lo expuesto,
Nuestra propuesta de acuerdo es que, punto número 1, el Ayuntamiento de Hernani condena pública y rotundamente el genocidio, las violaciones de derechos humanos y crímenes de guerra perpetrados contra el pueblo palestino, incluyendo los desplazamientos forzosos, la destrucción de infraestructuras esenciales y el uso de la salud y el hambre como armas de guerra. 2. Instar al Gobierno del Estado español a imponer un embargo total de armas a Israel, suspendiendo de forma inmediata cualquier contrato de compraventa de armamento, de seguridad o relacionado con tecnología militar o de doble uso, y garantizando que no se permita el tránsito de armamento hacia Israel a través de puertos y aeropuertos españoles. 3. Solicitar a todas las instituciones la suspensión de relaciones diplomáticas y comerciales con Israel, así como su exclusión de eventos culturales, deportivos y académicos internacionales, e instar a la revisión del Acuerdo de Asociación Unión Europea-Israel, suspendiendo su aplicación mientras no se respeten las resoluciones internacionales y los derechos humanos en Palestina. 4. Promover sanciones económicas contundentes contra Israel, incluyendo la desinversión en empresas que operen en territorios ocupados o que respalden la ocupación, y garantizar una revisión ética de las inversiones y el comercio para evitar su complicidad en la vulneración de derechos fundamentales, instando a las instituciones vascas a que anulen todo tipo de contratos, convenios o colaboraciones con otras autoridades o empresas israelíes, públicas o privadas, en nombre de la paz, desde el convencimiento de que todas las medidas de presión son hoy en día necesarias para acabar con esta injusta invasión y régimen de apartheid. 5. Reforzar los mecanismos de ayuda humanitaria hacia Gaza y Cisjordania, asegurando el acceso inmediato y sin restricciones a agua potable, alimentos, medicamentos y otros suministros esenciales para la población afectada. Instamos a las autoridades israelíes para que faciliten con urgencia el acceso humanitario y la entrega de ayuda a Gaza, levanten el bloqueo inhumano e ilegal a este territorio y pongan fin a la ocupación del territorio palestino ocupado, poniendo en práctica la opinión consultiva de la Corte Internacional de Justicia de julio de 2024, que declaraba ilegal la ocupación por Israel de Gaza y de Cisjordania, incluida Jerusalén Oriental. 6. Exigir el cese inmediato de las hostilidades y el establecimiento de un alto el fuego supervisado por organismos internacionales que garantice la seguridad y la protección de la población civil. 7. Incorporar una perspectiva de género en todas las iniciativas relacionadas con el conflicto, promoviendo medidas específicas para proteger a las mujeres y niñas palestinas, así como para garantizar su participación plena y efectiva en los procesos de reconstrucción y paz. Dicho proceso de reparación promoverá un mecanismo internacional supervisado por la ONU para garantizar el derecho al retorno, resolución 194/3, evaluar daños y establecer reparaciones. 8. Apoyar activamente iniciativas internacionales dirigidas a llevar ante la justicia a los responsables de crímenes de guerra, lesa humanidad y genocidio, colaborando con los tribunales internacionales para garantizar que estos delitos no queden impunes. Con esta moción, el Ayuntamiento de Hernani reafirma su compromiso con los principios de justicia, paz y respeto por los derechos humanos. Desde nuestra responsabilidad local, hacemos un llamamiento firme y claro a la acción global para proteger a quienes más sufren y poner fin a una situación de extrema gravedad que ningún pueblo debería soportar. Eskerrik asko, Lourdes. Ronda irikiko dugu, zerbait esateko balima dago, Euskal Sozialistak ez, AJ ez, EH Bildu, bai? Bai, EH Bildu taldetik guztiz ados mozioarekin. Ados, zuzenean bozkatzea pasako gea. Ordun, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztu duen Espainiako gobernuari neurri hauek har ditzala eskatzeko Israeli, Palestinako lurralde okupatuei eta herritarrei dagokienez mozioaren aldeko botuak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak EAJ udaltaldea eta Euskal Sozialistak udaltaldea. Hontaz, mozioa onartutzat ematen da. Eta jarraian, gai bera lantzen duen, ulertzen dut beste ikuspuntu desberdin batekin lantzen duen mozioa, kasu honetan EAJ eta Euskal Sozialista udaltaldek aurkeztua da, eta izenek defendituko duen, Ricardo, zurea da hitza. Mila esker, bi alderdien arteko adostutako mozioa da, eta beraz bi alderdiek irakurriko dugu. Ni hasiko naiz. Israelek Gazan egindako operazio militarretan, Hamasek 2023ko urriaren 7an egindako eraso izugarrien ondoren hasi zirenak, gerra krimenak direnak eta 1250 pertsona baina gehiago hil eta 250
baino gehiago baitu zituenak, Israelek ekintza ugari jarri ditu abian palestinar herritarrei kalte konponezina eragiteko. Urtebete baino gehiago da mundua Gaza okupatuan heriotza eta suntsipen maila pentsaezin baten lekuko dela. Israelek Gazako populazio palestinarren aurka egindako eraso basatiak dozenakadan mila pertsona hil ditu. Familia osoak desagerrarazi, bizitegi auzoak suntsituta, azpiegitura kritikoak suntsituta, eta 1,9 milioi palestinar behartuta mugitu. Gazako biztanleria 180 baino gehiago. Aurrekaririk gabeko hondamendi humanitarioa eraginda. Mundua begira dagoen bitartean, Israelek bere kabuz hautsi du su-etena, eta zigor gabetasunez eraso gupidagabeak egiten jarraitzen du. Palestinarren bizitza etengabe galtzea eragiten dutenak. Gazako hondamendi humanitarioak okerrera egiten jarraitzen duten bitartean. Are gehiago, larriagotuz, ahal bada, Nazio Batuen elkarteak ohartarazi berri du 14.000 haurtxok desnutrizio larria dutela Gazan. Hernaniko udalak Euskal Herritarrek duela urtebete baino gehiagotik oihukatzen dutena eskatzen du. Lehenengoa, 2023ko urriaren 7an Hamasek egindako eraso bortitza gaitzestea. Bigarren, Gazako populazio zibil palestinarraren aurka egindako genozidioa irmo eta ñabardurarik gabe gaitzestea. Hirugarren, berehalako su-eten iraunkorra eskatzea, indar militarrak lurralde okupatuetatik erretiratzea eta nazioarteko zuzenbide humanitarioa, nazioarteko ebazpenak eta giza eskubideak erabat errespetatzea. Laugarren, Estatu Batuari eskatzen diogu egitateen larritasunaren aurrean jarduteko eta Israelekin duen akordio komertzial eta politikoa berrikusteko. Bosgarren, Gazan laguntza humanitarioa sartzeko bide seguruak bermatzea. Lurralde horren blokeo, ankerra eta legez kanpokoak kentzea eta palestinar lurralde okupatuaren okupazioa amaitzea. Israelek Gaza eta Zisjordania ekialdeko Jerusalem barne. Okupatzea legez kanpokotzat jotzen zuen nazioarteko justizia gortearen 2024ko uztaileko kontsulta iritzia praktikan jarriz. Seigarren, Europar Batasunak bere eragina eta boterea erabiltzea giza eskubideen justiziaren eta kontuan ematearen alde. Hain zuzen ere, Genebako hitzarmenekiko errespetua bermatzeko estatu guztiek gatazkako aldei armak transferitzea etetea eskatzen baitu, gutxienez. Nazioarteko zuzenbidea urratzeagatik kontuak ematea bermatzeko lankidetzan aritzea, eta nazioarteko erakunde eta mekanismoak babestea. Nazioarteko zigor gorteak eta Nazio Batuen elkartearen ikerketa batzordeak Palestinar lurralde okupatuari buruz egindako ikerketak barne. Zazpigarren, Europar Batasuna aurrez aurre egotea Gazan presentzia militar iraunkorra ezartzeko, mugak aldatzeko edo Palestinar herritarrak Gazatik edo Zisjordenatik deportatzeko edozen ahalegin aurka. Eta behartutako lekualdaketa hori Genebako 4. hitzarmenaren arau hauste larria dela eta gerrako krimena dela onartzea. 8. Hernaniko udalak berriz ere babesten du ekialde hurbileko Palestinako errefuxiatuentzako Nazio Batuen agentziak urgentzia humanitarioko arrazoietan oinarrituta egiten duen lana. 9. Hernaniko herriaren elkartasun aktiboa adieraztea Palestinako herriari eta gerren biktima guztiei eta munduan gertatzen diren giza eskubideen urraketa justifika ezinei. Eta 10. Akordio honen berri ematea Espainiako gobernu presidentzeari, kanpo arazoetako ministerioari, Europako Parlamentuari, Palestinako errefuxiatuentzako Nazio Batuen agentziari eta gizarte eta giza eskubideen aldeko erakundeei.
Eskerrik asko, Ricardo eta Mikel. Ronda irikiko dugu, udal taldek zerbait esateko alima dute. Elkarrekin Podemos, Lourdes. Esta moción empieza diciendo: durante las operaciones militares israelíes en Gaza, que comenzaron tras los terribles ataques de Hamás el 7 de octubre de 2023, que constituyen crímenes de guerra y en los que la organización asesinó a más de 1.250 personas y secuestró a más de 250 rehenes. Esta moción, presentada por PNV y PSE, olvida que la Nakba fue hace 77 años, que en estos 77 años han sido miles las víctimas palestinas, víctimas de desplazamientos forzosos, violaciones, palizas, encarcelamientos, destrucción de poblaciones y asesinatos. También asesinatos, pero no sabemos cuántos, porque estas víctimas no tienen derecho ni a ser cuantificadas. Desconocemos si PNV y PSE califican estas acciones como crímenes de guerra. Por otro lado, esta moción interpela a la UE. Justo después de los ataques del 7 de octubre, la presidenta de la Comisión, Ursula von der Leyen, se personó en Tel Aviv y dijo estas palabras: «Solo si reconocemos el dolor de Israel y su derecho a defenderse, tendremos credibilidad para decir que Israel debe reaccionar como una democracia». Y añadió: «Estoy segura de que la respuesta de Israel demostrará que es una democracia». Año y medio después, conocemos las consecuencias de que la UE avale el derecho a defenderse de Israel. Más de 50.000 civiles muertos, se supone que unos 11.000 desaparecidos bajo los escombros, hambruna y genocidio. Pese a creer de que cualquier gesto en favor del pueblo palestino debe de ser apoyado, así no podemos. O sea que vamos a votar en contra de esta moción. Bildutik, Itxaso. Bai, pixkat, hildo beretik eskertzen da alde batetik EAJak eta PSEek zuen diskursoan edo posizioan egin duzuen garapena, baina esan bezala, ia 56.000 hildako beranduago dator, garapen hau. Mozioa bera eta puntuetako lehenengoa ere, astea urriaren 7tik hor kokatzea, uste dugu hori ez dela onargarria. Egia da, urriaren 7ak sortu zuela arreta mediatikoa, ez geundelako dituta, Gaza munduko espetxerik handiena bihurtua zuelako Israelek, eta ez geunden ohituta, arresi hori gainditu eta heriotza beste aldera pasatzearekin ez. Baina 2023an bertan, bilaketa azkar bat egiten baduzue, abuztuan 50 hildako baina gehiago egon ziren, maiatzean Israelek Gaza bombardeatu zuen, 2022an 200 palestinar baina gehiago hil zituen Israelek, eta horrela hasi gaitezke atzera, eta estatu sionista sortzen den arte ez da. Orduan guretzat ez da onargarria hasiera data urriaren 7an jartzea. Hala ere, hau esan da, lehenesten dugu Palestinaren aldeko neurri oro babestea, eta horregatik gure proposamena da mozio hau puntuka bozkatzea, gure kasuan lehenengo puntu horrekin ez daudelako ados. Proposamena egiten da, mozioa aurkeztu duten udaltaldei proposatzen zaie puntuka bozkatza onartzote dezuen. Ricardo? Gure partetik behintzat lehenengo puntua baita ere oso garrantzitsua da eta ez genuke onartuko puntuzka bozkatzea. Ados, ronda bat egin dugu, ez da bigarren ronda bat beharrezkoa dan, EAJtik, Andoni. Bueno, la moción que se presenta aquí, que se ha presentado en otros municipios, no pretende analizar y criticar la realidad histórica del enfrentamiento de los diferentes pueblos, sino de un momento determinado. La situación que empieza teóricamente, o teóricamente no, que empieza con lo que dice la moción y por desgracia sigue. O sea, no es cuestión de que, de esta moción no es cuestión que se analice la historia del enfrentamiento entre esos pueblos. Y en relación a la moción, en principio creo que la moción se debería votar entera. Ados, proposamena ez da onartzen orduan, Bildutik Itxaso. Ados, esan bezala eta esandakoan berretxita, alare uste dugu, beste puntu guzti horiek babestea garrantzitsua dela, oraintxe Palestinak behar duena dela babes aldarrikapen ahalik eta gehienak izatea, eta beraz aldeko bozka emango dugu. Ados, honekin bozkatzea pasako gea. EAJ, PNV eta Euskal Sozialistak udal taldek aurkeztuten Palestina mozioaren aldeko botuak.
EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeak, kontrako botuak, Elkarrekin Podemos udaltaldea. Hontaz, mozio hau ere onartuak gelditzen da. Bai, hasieran aipatu dut, gaur ezoiko deialdean egin dugu osoko bilkura, honek esan nahi du eskaera eta galderen tarterik ez dagola. Ezoiko deialdean eginda, datorren hastia Hernanintzat eta Hernani arruntzat oso berezian datetan sartuko galako, urte osoa zaiotegan San Juanetan. Hartu ditzagun kaleak, disfrutatu dezaula Hernanik egun hautan eskaintzen digun ekintza piloaz eta eskatzen digun festaz. Izango da, seguraski festa hontaz gozatzeko aukerek izango ez dunik, hemen ez dalako, edo bere egoerak edo albidetzen ez diolako, gure animo handienak gozatu ezin izango duten hoiei, eta animoak ere, egun hauetan lanean nahiko dian, udal langile zen herri eragiletako voluntario, 100 voluntarioei ikuskizunak eskaintzen, zein txosnetan turnoak egiten edo danadalakoa egiten, denen lanai esker izango ditugulako, espero deu San Juan zoragarri batzuk. Hortaz, gozatu dezagula, libre ibili gaitezela festetan eta ondo pasa.